Aitor, ondo. Eta zu? Ondo, prest? Bai, venga, bagoaz. Lehenik eta behin, nor da Enzina eta zergatik hautatu du lekua? Bueno, Enzina... Enzina Castro izana aztarloa naiz. Duela 58 urte jaio nintzen, hemen, Artziniegan. Eta hemen ditut nire proiektuak eta familia. Pertsona lasaia naiz, langilea, saiatzen naiz herritarren gertukoa izaten. Eta egun bizi ditugun garaiak ez diren batere itxaropentsuak, etorkizunak ez dit batere beldurrik ematen. Nik uste dut proiektuei ekin behar diegula, gure herritarrentzako alik eta onuragarrienak izan daitezen. Une honetan, gutxienez beste urte batzuetan ez nuen esperientzia daukat, 4 urte izan naiz zinegotzi eta beste administrazio batzuetan ere egon naiz, adibidez kuadrillan, eta espero dut horrek balio izatea gure herritarrentzako hain garrantzitsuak diren proiektu hauek aurrera eramateko. Hasieran beste leku bat aukeratu genuen, baina euria ari duenez, ona etorri gara. Elizaren atzealdean erabaki nuen, grabatzea nire haurtzaroarekin lotuta dagoelako. Gu zonalde honetan hasi gara, ni hemengoiko kaleko etxe baten jaio nintzen eta Artzinagako haurrak inguru honetan hasi gara. Nera bezaroan ere espazio hau garrantzitsua da gure bizitzetan, eta gero parrokiare nire bizitzaren parte da, izan ere organismo honetako voluntarioa naizelako eta urte asko daramatza dalako aurrekin, gaztekin eta zaurgarritasun egoeran dauden pertsonekin lanean. EAJaren Artziniagako programaren barruan zeintzuk dira lanildo nagusiak? Guk 3 ardatz proposatzen ditugu. Lehenengoa, pertsona nagusiekin lan egitea, ez soilik zaintza lanetan, baizik eta sartze aktiboan ere, gero gaztei entzutea, euren beharrak eta proposamenak jasotzeko, eta azkenik, eskolako guraso elkartearekin zuzeneko elkarlana garatzea beren beharrei entzuteko. Bigarren ardatza zerbitzuena da, udalerriaren mantentze lanak hobetzea, adibidez zonalde batzuetan irisgarritasuna hobetzea. Beste planifikazio bat proposatzen dugu kirolgunerako, herritarrek egin dituzten proposamen batzuekin, adibidez padelpisten proposamena. Baita etxebizitza ere, arazo larria dugulako etxebizitzarekin. Eusko Jaurlaritzarekin batera etxebizitza arloko programak sustatuko ditugu, batez ere gazteentzako, eurak baitira herrien etorkizuna, eta edo zaurgarritasun egoeran dauden pertsonentzako. Gero ere paseoekin arazo larriak ditugu, adibidez pertsona nagusien kasuan, guk proposatzen dugu behin guinezera joango den oditeriaren lanak amaitzen dituztenean, eta oso zonalde laua izango delako, bizikletentzako eta oinezko gune bat egitea. Eta baita ere, auzoekin kolaborazioa hobetu nahi dugu, izan liteke auzo zinegotzien bidez. Eta gero, eskolako gurasoek estalki bat eskatu dute lehen hezkuntzako gunean, euri egiten duenerako, eta hori ere egingo genuke. 3. ardatza industriarena eta merkataritzarena da. Gure proposamena zoru industrial handitzea eta enpresekin elkarlan estuago izatea da. AMrekin ere, tokiko merkataritza elkartea, elkarlan estua eta gero turismoa sustatzea. Uste dugu oraindik ez dela ustiatu eta bultzada eman nahi diogu bai udalerriko zein eskualdeko turismoari. Euskarari dagokionez, zein konpromiso edo politika proposatuko ditu EAJak? Badakigu euskara gure kulturaren eta gure herri izaeraren parte dela, eta hizkuntza babesten jarraitu behar dugu. Egia da, azken azterketa soziolinguistikoek Araban aurrera pauso handiak erakutsi zituztela, eta horrek itxaropen ematen digu, baina horregatik ez diogu sustatzeari utzi behar, oraindik ere bide luzea dagoelako egiteko. Gero udal mailan ere beti babestu ditugu euskara ikasteko ematen diren diru laguntzak, eta euskaraz antolatzen diren kultur eta kirol jarduerak ere. Culturales o deportivas que vayan en euskera, por ejemplo. Eta azkenik, zergatik eman behar dio Artziniagako herriak konfiantza Enzinari edo bere zerrendari?
Uste dugu egungo gobernuak bete ez dituen aldaketa ugari proposatu zituela. Guk uste dugu aldaketarako eta kontuak emateko unea dela. Urrats berriak egin behar dira zenbait arlotan, zerbitzuetan, komunikazioan, udalerriko jarduera berrietan, eta horregatik, naiz eta ez den erreza izan, oso talde ona daramagu, erabakitzaileak, kudeatzeko gaitasuna duena, arlo desberdinetan aritutakoak, autonomoak, merkataritza teknikariak, ekonomistak zen abokatuak, eta uste dugu urrats bat egin dezakegula aurrera berriz ere Artzinaga martxan jartzeko.